Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, arratsaldeon. Gaur urriaren 31 da osteguna eta gurera etorriko da Ainhoa Iparragirre Saltin Pamplonatik eta pixka bat kontatuko digu zer egiten dutenan. Dena den, lehenago goazen betiko edukiekin. Gaurko efemerideen txanda da orain. 1541 urtean, Vatikanon, Michelangelok Kapera Sixtinoan margotu zuen azken epaiketa bukatu zuen. 1918an Hungaria Austriarengandik banandu zen eta 1978an Espainiako gorteek konstituzioa onartu zuten eta erregimen frankista monarkia parlamentario bihurtu. Goazen orain asteburu hontako agenda errepasatzera. Gaur arratsaldeko 6:30 beldurrezko zinema jaialdiaren barruan Elbili pelikula ikusteko aukera izanen da Kondestable jauregian sarrera librearekin. Bestalde, bihar Festilens metal musika jaialdia egingo da zentralen. Kontzertuak 7:10 gutxitan hasiko dira eta sarrerek 5 euro balio dute online eta 6 euro leihatilan. Zer egitea, ondo jakin, eriotza horrekon ondaitzoiten zurekin. Kriston hile beltz neska, zuk ikustean bustitzen dena. Zure azken txorta izango da baina gaur! Guazen indartzu zentzitzen bakaretxo, begiak iraki berden duzu. Hori lagun mina, joko dezun azken kontzertua. Noiz larrua joko dezuen itxiten, bere arrisku zainan eutente jartzen. Atzera begiratu gabe aurrera jarraitu, bitan ez pentsatu, erori taltxatu. Izateko zerbait zer egingo duzu, norabide aldatu, arauak apurtu. Bukatzeko, igandera arte, Espainiako eskalada supertxapelketa ospatzen ari dira Rokopolisen. Txapelketak goizeko 7:00 hasi eta arratsaldeko 9:00 bukatzen dira. Sarrera librea izango da. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara. Lerroburuak, Nafarroak amei 29 milioi baina gehiago bideratuko dituela dio atzera eraginezko dedukzioaren bidez.
Horretaz gain, Zizurko haurtzaindegi bateko zaindariak urte bat duen Irai itotzetik salbatu zuela ere dio egunkariak. Albiste honi eskaintzen dio irudi nagusia, eta bertan zaindaria, Irai haurra bera eta bere ama ageri dira. Azalaren gaineko zatian alde batetik Osasunari tartetxo bat eskaintzen zaio, Osasuna Oier eta Bidalgabe Mallorcan. Eta beste aldetik Movistarrek bere historiari buruzko dokumentala aurkeztu duela esaten da. Eskuinaldean, gobernu foralaren egiturak bazkideen artean tentsioa sorrarazi duela esaten du komunikabide honek. Geroa baik, akordiorik gabe onartu izan dela eta igoera aurreikuspenik gabe egin dela salatu baitu. Bestalde, Iruñeak hilerrian errautsentzako lorategia sortuko duela ere jasotzen da. Eta bukatzeko, gutxienez 6 hilabetetan ez direla apostu etxe gehiago baimenduko azpimarratzen da azalean. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituko dugu. Titularrak hala dio. Nafarroak 6 hilabetez geldituko du joko etxeen irekiera eta legedia aldatuko du. Ondoren eta argazkiaz lagunduta, Reynoldsetik Movistarrera txirrindularitza aldatu zuten 40 urteak esaldia erabiltzen du dokumentalaren estreinaldiaz informatzeko. Irudian, Alejandro Valverde eta Eusebio Unzue Movistar timeko manager generala ageri dira atzo Baluarten egindako ekitaldian. Horretaz gain, azalaren goiko aldean, medikuen sindikatuak gaur greba deialdiarekin jarraitzea planteatuko duela dio Notiziasek. Gobernuak eskainitako neurriak onartzea espero du. Horren erakusle, Carlos Artuondo Osasun Saileko zuzendariaren hitzak, baita ere azalera ekarriak bere argazki batekin. Ez dugu oinarrizko ordainsariak aldatzeko gaintasunik, dio. Portadaren eskuinaldean 3 albiste jasotzen dira. Amatasunagatik pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren dedukzioak nolakoak izango diren jasotzen da alde batetik. Bestetik, geroa bai gobernu foralaren egitura berriaren aurrean mesfidati azaldu dela dio egunkari honek. Eta Volkswagenek uztailera arte Nafarroan 800 milioi euroko erosketak egin zituela ere esaten du. Bukatzeko, azpiko zatian Osasunaz aritzen da, Palmara zenbait jokalaririk gabe joan dela azpimarratuz. Horretaz gain, Tudelano sozietate anonimo izango dela iragartzen du, 800.000 euroko balioarekin. Gara egunkariaren portadarekin orain. Albiste nagusiak Garak beste 1,5 milioi ordaindu duela da, eta horrela jada 1,5 milioi ordaindu dituela. Larunbatean gizarte segurantzari ordainketa egin ziola dio, eta modu hontan egin modu ilegalean itxi zutenetik erreklamatu dioten zorraren erdia ordaindu duela azpimarratzen du titular nagusiak. Argazki nagusian aldiz, Draghi eta Lagarde ageri dira, eta legatu konplikatua uzten diola dio. Mario Draghik Europako Banku Zentraleko zuzendari izateari utzi dio euroa salbatzeagatik laudorio artean, eta Christine Lagardek ordezkatu beharko du legatu konplikatu bat kudeatuz. Azaleko goikaldeko eskuinean tartea ematen diote Sorzabalen entregak sor dezakeen aurrekari arriskutsuari. Euroagindua torturapean jasotako testigantzekin egin baita. Horretaz gain, ekonomiari ere leku egiten dio Garak bere portadan, eta honakoa jasotzen du. Doikuntza arina izaten ari dela dio BBK behatokiak. Jarraian azalpenak ematen ditu, ekonomia globalaren hazkundea moteldu egin dela azalduz eta horrek Euskal Herrian ere eragina duela esanez. Bukatzeko, egunkariaren barnealdean aurki daitezkeen editoriala eta erreportaien hitz batzuk biltzen dira. Agerian utziz, Gau Beltzaren eta Kresala zineklubaren inguruko erreportaiak aurki daitezkela bertan. Berria egunkariko azalarekin jarraituko dugu. Uholde arriskua gora. Horrela dio titular nagusiak. Climate Central ekinbideak Natur aldizkarian aurkeztu ditu itsasoaren maila igotzeak kostan izan ditzakeen eraginak, baita Euskal Herrian ere. Erdialdean, Irantzu Barela, kazetari eta aktivista feministaren hitzak jasotzen dira. Sistemak gu gehiago gorroto gaitu, pintaketen egileak baino. Pikara aldizkariaren egoitzari eraso egin diotenerako, Barela jazarpen larriak jasaten hasia zegoen. Eskuin muturrak etsai gisa hartzeak ez ditu harritu. Orain bertan, zapalkuntza guztien aurkako proposamenik egingarriena dauka feminismoak. Argazkian, Andrea Momoito kazetaria eta Irantzu Barela pikararen egoitzaren erakusleihoan ageri dira, pintatu dizkieten irainak gainetik margotu baitituzte.
Azpiko zatian aldiz Zabaiako zaindariak eta presoak borrokan aritu direla jasotzen du berriak, eta 8 pertsona bakartu dituztela. Gainera, uholdeak, auzolana eta herria izenburupean egindako iritzi artikuluaren berri ere ematen da portadan. Horretaz gain, Erika Olaizola aktorearen adierazpenak ere biltzen dira, eta horrela dio, Panpina obrak biltzen ditu pertsona, aktorea eta pertsonaia, une oro batetik bestera dabil. Beste alde batetik, futboleko, Erreala eta Atletiken emaitzak ere ageri dira. Bukatzeko, Frantziako epaileei egindako eskaria ere ageri da azal honetan. Tortura bidezko deklarazioak baliozkotzat ez jotzeko eskatu diote. Iratxe Sorozabalen aurkako euroaginduaren harira, bakebidea eta giza eskubideen liga Parisko kasazio auzitegiari mintzatu zaizkio, Luxemburgoko auzitegiari galdera luza diezaion. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Albiste nagusiak horrela dio. San Ferminak 78 ekimenak, Marlaska eta Zoidoren aurkako kereila jarri du, dokumentazioa ezkutatzeagatik eta elkartean egindako prentsaurreko argazkiak laguntzen du. Bestalde, auzitegiak hezkuntza, osasun eta administrazio guneko 2017ko Euskara plazak bermatu egin dituela eta Navarra Suma ospitalegunean Altsasuko gazteen aldeko kartelak jarri dituztelako haserre agertu dela azpimarratzen ditu Euskal Herria Irratiak. Uharteko albisteekin hasiko gara orain. Uharteko menditaldeak Aintziolako Arrietara irteera antolatu du igande honetarako. Goizeko 9:00 abiatuko dira San Juan plazatik eta zailtasun maila baxuko igoera izanen da, parte hartu nahi duenarentzat. Horretaz gain, emakumeen begiradatik tailerra egingo da azaroan. Ugazten gauzatuko da eta 16 eta 20 urte bitarteko neskei dago zuzendua. Tailerrean sexualitatea landuko da emakumeen begiradatik. Autonomia eta ahaldutzea helburu izan da. Noainera pasako gara orain. Espazio publikoetan garbitasuna mantentzeko kanpaina abiatu zuen udalak. Jendeak plastikozko hondakinik eta landare hondakinik ez botatzeko. Horrela, kartelak paratzeaz gain, folleto bat ere banatu da etxez etxe, kontzientzia handitzeko herritarren artean. Bestalde, agendari begira, Raquel Samitier egile eta ilustratzailearen erakusketa egonen da ikusgai azaroaren 25 arte kulturetxean. Bertan, bere sorkuntza prozesua eta eboluzioa ikusi ahalko dira. Horretaz gain, hurrengo ostiralean, azaroaren 8an, Glam Slam antzerkia egongo da kulturetxean, gazte eta helduei zuzendutakoa, sarrera librearekin. Antzezlanak Solo Fabiolo du izenburua eta arratsaldeko 9:00 hasiko da. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Udalak Pablo Sarasateren omenezko ohiko errespontsua eginen du bihar San Jose hilerrian. Ekitaldia 12:00 izanen da konpositore eta biolin jotzaile iruindarraren mausoleoaren aurrean. Horretaz gain, hilerrian Errautzen lorategia sortuko duela jakinarazi du Iruñeko udalak. Proposamenean gogora ekartzen zen errausketek aurrera egin dutela Iruñean eta hortaz udalak bere zerbitzu eta azpiegiturak goruntz doan eskari honetara moldatu eta egokitu behar dituela. Gaur egun, Gasteiz, Bartzelona, Kordoba edota Granada bezalako hirietan jada existitzen dira errautzen lorategiak. Bestalde, atzo, Euskal Herria Bilduko zinegotzi den Maider Belokik udal batzordean azaldu zuenez, geltokiko areto handiaren erabilpenerako irizpideak aldatu ditu Iruñako udalak abisatu gabe, eta azalpenak eskatu zaizkio Navarra Sumari. Gainera, Sanduzelaiko patinodromoa eta inguruko gunea aldatuko dituen proiektua aurkeztu dute. Eremu horretan plaza handi bat, bulebar berri bat eta parke bat egiteko asmoa adierazi dute. Ia 12.000 metro karratuko diseinuaren ezaugarri nagusiak, eremuaren zabaltasuna, etxebizitzen zonaldetiko irisgarritasuna eta arga paseoarekiko konexioa dira. Asmo nagusia zonaldea biziberritzea eta indartzea dira, patinodromoa desagerraraziz. Kulturarlora pasaz, Jorge Martínez Uhartek argazkilaritzaren xarma apala erakusketa aurkeztu du Ziudadelako labean. Argazkilaritza sormen hizkuntza erabilita. Abenduaren 15 bitarte egonen da ikusgai.
Muriasen errealismoa, kubismoa eta espresionismoa erakusketaren aurkezpena ere eginda gaur goizean Kondestable jauregian. Erakusketa hau abenduaren 8 arte bisitatu daiteke. Gaur ere, eta hiri artea programaren barne, Zaris Falcon diziplina anitzeko artistak bere performanza aurkeztuko du Armen Aretoan arratsaldeko 7:30 sarrera librearekin. Bukatzeko, Iruñako Orfeoiak bere denboraldia estreinatu du eta berrikuntza moduan bere jarduera ikastetxe eta enpresetara zabalduko du aurten. Asmoa bere presentzia eszenatoki sinfoniko koral garrantzitsuetan finkatzea da, baina aldi berean enpresa mundura eta gazteengana ere hurbiltzea kolaborazio proiektuen bitartez, abesbatzen sorrerak sustatzeko. Horrela, hilabete honetan hasi du denboraldia Orfeoiak, eta maiatzean bukatuko du Nafarroako Orkestra Sinfonikoarekin batera. Gaur gainera parlamentuan egon gara, Francoren exhumazioari buruz parlamentariek duten iritzia galdetzen. Hona erantzuna. Inondik ere etzen modu egokian egin Francoren exhumazioa. Pena da, izan ere galdu baita aukera bat benetan biktimei erakusteko errespetua, egiaren aldeko apostua egiteko eta erreparazioa beharko lukena egiteko. Eta etzen erreparaziorik izan, aldiz egon zena izan zen, exaltazio ekitaldi bat, denok ikusi izan genuen zuzenean, izan ere komunikabide guziak mundukoak pentsatu nahi dutan baitziren zuzenean retransmisioa egiteko eta frankismoaren exaltazioa nola egiten zen gu guztion muturran aurrean erakusteko munduari. Kontua da zer nolako ondorio izan dituen horrek. Momentuz dakigula ez du ondoriorik eduki. Exaltazioa egin omen daiteke inongo problemi gabe. Hau ulergaitza da ziurrenera Europako beste edozein tokitan, baina hemen gertatzen ari da. Esan izan dugu eta salatu izan dugu askotan, eta ari gara egiten salaketa hau egunotan bereziki, nahikoa defizit demokratikoak badituela estadu honek. Ikusi dugu hemen Altsasuko kasuan inguruan gertatzen ari denarekin, ikusi dugu ere bai estatu mailan bereziki Kataluniako prozesaren inguruan gertatzen ari denarekin, eta ikusten ari gara ere Francoren exhumazioaren inguruan gertatu den guztiarekin, ministrak egin dituen deklarazio edo adierazpenetan, jokatu duen gobernuak ministraren bitartez jokatu duen paper tamargarrian, eta hori dena salatu egin dugu egunotan. Ez dugu uste, hori badenik bidea, inondik ere, eta egiten altzela asko zen modu diskretoago batean, asko zen lehenago ere bai, urteak atzea begirata, badira urteetan egiteko aukera egon dela eta ez dutena aprobetsatu, eta hortaz ez dugu ulertzen al, PSOEk bereziki egin duen nabarmentze kanpaina hori. Uste dugu nahiko elektoralistaki egin dela tratatu gaia, hauteskunde kanpaina aurretik eginda baliatu exhumazioa nahi elektoral batekin, eta horrek ja berez argi eta gerian uzten du zer nolako balioa ematen dion kasu honetan PSOEk memoriari, justizia eta erreparazioari. Orduan guretzako ez da serioa, lana beste modu batera egiteko eskakizuna. Aldarrikatu dugu publikoki eta uste dugu badirela bideak bestela egiteko, eta bereziki biktimak ez errebiktimizatzeko, eta behar duten errespetua erakutziz biktimai eta oroar jendarteari. Benetan egin izan balitz ziurrenera ekar zezaken ondorio honik, baina onaren bat, baina ez denez egin zintzoki, ziurrenera bertan geldituko da, horretan exhumazioan besterik ez. Diot, zintzoki egin izan balitz ziurrenera, honen atzetik etorriko ziren beste urratz importante batzuk, eman behar direnak nahi o ez nahi, baldin eta memorian aldeko apostua benetazkoa egiazkoa bada.
baldin bada soilik marketing operazio bat, operazio elektoralista bat, ziurrenera aldaketa gutxi etorriko dira unen atzetik. Ministra entzutea besterik ez dugu, ikusteko, hau egin dutela, eta gero-gerokoak edo ez. Orduan, uste dut 2007az geroztik Espainiak baduela memorian lege bat, memoria historikoaren lege bat, eta ura garatzeko bada garaia. Ikusi dugu urrats gutxi batzuk eman direla, hemen Nafarroan uste dut askoz gehiago aurreratu egin dela materia honetan, eta ezinbestekotzat jotzen dugu aurrera pauso horiek ematea, izan ere bizikidetza baitago jokoan. Ez da izango gizarte normalizatu bat eta bizikidetza paketsu bat ez bada bide hori ibiltzen. Eta ikusi ahal izan dugunez, PSOEk du asmo argirik ibiltzeko urrats gutxi batzuk eman ditu, eta oso momentu kalkulatuetan eta oso interes jakinarekin. Hortaz, uste dut interesa benetakoa ez dagoela, eta ez dagoen bitartean ez dago aurrera egiterik. Hemen Nafarroan eta Iruñean zehazki erorien monumentuaren inguruan eztabaida zabaldu zen bere garaian, baziren aukera oso ezberdinak mahai gainean, eta ez zegoen argi zertzen egin behartzena. Guk uste dugu aurreko gobernuan hala defendatu genuen horrelako tokiak behar dutela eduki seguru aski memoriarako tokien izendapena, eta bertan Alemaniako beste hainbat tokitan edo kontzentrazio zelaietan edo kanpoetan gertatzen den bezalaxe, kontatu behar dela, erabili behar dela kontatzeko. Historian parte importante bat zer gertatu zen eta erakusteko munduari eta jendeari zenbateko atrozidade gertatu ziren gure historiaren garai jakin baten bitartean. Zer egin behar den, desde logo familiek badute eskubidea bertan dituzten hildakoak bere ganatzeko, berera ekartzeko, eta bakoitzak nahi duen tokira eramateko ostera. Eta bestetik ere, zer egin behar den, guk uste dugu hori, memoriarako erabili, eta memoria lantzeko, eta memoria historikoak honetan aztertzeko, eta erakusteko munduari eta zertarako gogoan edukitzeko. Zer gertatu zen, zergatik gertatu zen, nortzuek eragin zuten eragindako min guztia, eta badirela, hortik ateratako biktima ugari. Hori ezin da bistatik galdu, ezin da ahaztu. Hortaz, oroitzapena errespetatze aldera, eta memoria bera, memoria historikoa errespetatze aldera, horrelako hausnarketa bat egin behar dela uste du. Gaur gauean, abiatuko da, hauteskunde kanpaina. Bada nork ez dakien sikiera azaroaren 10ean botoa ematera deituak gaudela. Bino hala da, beste behin, hauteskunde orokorrak ditugu. Eta testu ingurua ikusita, edo zer gauza gerta daitekela esan genezake momentu honetan. Ikusi dugu zenbateko zarata, atera duten hainbat gaiarekin seguruenera atentzioa desbideratzeko eta agerian ez ustearren zer nolako arriskuak, arrisku benetakoak ditugun aurrez aurre estatu mailan. Trifatxitoa edo eskuindarren arteko ententea inoiz baino gertuago dagoela dirudi. Baino bestetik ere bai, ikusi izan dugu indar ezkertiar nazionalen arteko ententea ezinezkoa izan dela. Hortaz, hemen Nafarroatik uste dut ekarpen polita egin daitekela, gero abain desde logo hori ari gara defendatzen, bertan elkar ulertzeko garaia badela, adierazteko Nafarroatik ahots garbi, sendo, zuzen eta zintzoa eraman behar dela aldarrikatzen ari gara honez gero, eta ikusiko dugu zer gertatzen den amarra eta gero, ia zein den emaitza, ia gaiote garen denon artean gobernu aurrerakoi bat osatzen, edo behintzat osadadin laguntzen, eta zeintzuk Nafarroari dagozkion eskubideak aldarrikatzeko grina, erronka eta gogoak. Hori argi eta gauri geldituko da hemendik oso gutxira. Baina defendatzearren dagokiguna, bai Nafarroa bera subjektu badela, eta Nafarroa izanen dela Nafarrok erabakitzen duguna, eta bai defendatzearren gu guztion interesak adierazita burujabetasuna, autogobernua, ezinbesteko erramenta dela
aurrera egiteko eta denontzako, bereziki nafar guztiontzako, etorkizun hobeago bat lortzeko, hori bera aldarrikatzeko Madrilen egon nahi dugu. Bueno, magazinaren bigarren zatira heldu gara eta orain elkarrizketara pasako gara. Esan bezala, Ainhoa Iparragirrerekin Saltinetik etorri dela. Gaur gurera Ainhoa Iparragirre etorri da, bera Saltineko jabeetako bat da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Zer modu? Osongi, gustora. Ja ireki dugu Saltina eta bai, ja gustora. Obra luze baten ondoren, ja lasaiago gaur. Eta zer esango zenuke dela Saltin? Ezagutzen ez duenarentzat? Ezagutzen ez duenarentzat, lehenengo gauza esango niokena da oso nekagarria dela. Zeren jende askok deitzen digu eta esaten digu, hartzen aldut Saltin 4 orduz, eta, guk saioak dira 15 minututakoak, zeren oso exigentea da. Elastikoetan salto egitea, oso kirol exigentea da. Orduan, lehenengo gauza esango niokena da hori. 15 minutuko saioak egiten ditugula, eta gero bakoitzaren forma fisikoaren arabera, alduzula badaude gaztetxoak, 14, 16 urterekin, bagian 2 ordu egon daitezke salto egiten, atsedenekin eta horrela, baina, nire adineko jendearentzat 15 minutu jo nahikoa da. Esango zenuke kirol bat bezala dela? Bai, nik uste dut, ongi pasatzen duzu, zeren azkenean aurrei, gehien bat, aurre saltatzea gustatzen zaie 2 urtetatik edo txikiagoetik, handia zaren arte ez, baina bai egia da, azkenean kirol bat da, eta gero egin ditzazkezun akrobaziak eta hori elastikoetan ere, batzuk oso prestatuta daude. Eta noiztik duzue lokal hau? Guk irek egin nun Saltina duela orain egingo ditu 4 urte, 2015 urte bukaeran, Eguberritarako gutxi gora bera abenduan ireki genuen, eta hori daramagu iaia 4 urte funtzionatzen 1000 metro karratu inguruko lokal horrekin bai. Eta nola erabakitzen duten hau irekitzea? Erabaki genuen gure alabarengatik. Gure alabak orain ja 16 urte ditu, baina garai horretan 12 urte inguru zituen eta gimnasia artistika egiten zuen berak, piribueltak eta lako. Eta egoten zen erabat interneten esploratzen eta gauzak ikusten eta horrela, eta berak ikusi zuen hori. Saltin, ezakize, eta egok ikusi genuen Bartzelonan. Eta, esan genuen deituko dugu, eta hori orain egiten diaten bezala deitu nuen, eta esan nien, oie, queremos Saltin para 4 horas, eta esaten diate 4 horas, itxoin. Eta orduan da pixka bat esan dizudana. Ja, azaldu ziguten, esan ziguten, da, eta guk esaten genuen, Barcelonara joan, ordu erdi bat salto egiteko, baina, aste santu bat zen, eta arabaki genuen ara joatea, pixka bat beste gauza batzuk egin bitartean, harrera joateko bere lagun batekin ere.
Eta joan ginenean, han suertatu zen beraiekin izketan, jo, eta torri zate Iruñatik, eta bai, jo, eske gure alabari hori izugarri gustatzen zaio, eta beraiek hasi ziren. Eta zer, horlako bat irekitzen bauzu Iruñan, eta jo, gu ja genuen negozio bat dela taberna bat, duela 14 urte, ireki genuela, orduan 10 urte genera batzan tabernarekin. Baina, bueno, oso... Gustatu zitzaizuen. Bai, asko gustatu zitzaigun, eta ja tabernarekin pixka bat finkatuta geundenez, eta hori esan genuen, bueno, agian irekiko dugu, eta hori. Ikusi genuen, ubikazioa erabaki genuen pixka bat gure erosotasunaren arabera, bizi gara inguru horretan, Ezkabarteko baiaran, taberna txanteran dugu, eta orduan esan genuen, bueno, inguru horretan zerbait aurkitzen badugu, bai. Claro, azkenean ere egon behar zara bi negoziataz pendiente eta hori. Eta bai, Ezkabarteko industrialdean ikusi genuen lokal bat, oso aproposa, eta bai, han ireki genuen bai. Eta izan zuen harrera ona irekitzen dutenean? Bai, klaro, guk ireki genuenean, hasieran, hombre, ez dakizu... Claro, azkenean, después de visto todo el mundo listo esaten den bezala, bueno, bai ikusi ondoren, baina, klaro, momentu horretan, kriston inbertsioa zen, holako gauzarik ez egoen Iruñan, orduan, klaro, ausartu behar zara, gauz horretan sartzea. Frankiziakoak esaten zigute, bueno, lasai, ezakize, ziur arrakasta izango duela, baina ez da berdina Barcelona eta Iruña. Eta, klaro, inbertsioa oso handia da, eta orduan esan genuen, bueno, sartuko gara, eta tabernaren respaldo pixka batekin, bueno. Eta bai, beldurra, hasieran kriston beldurra. Baina, bueno, ireki genuenean, berehala hasi zen jendea, ostras, dakize, gaina ikusten zituen hor, 1000 metro karratuz, dakize, eta ziren 37 elastiko horizontal, gero vertikalak, eta gero bifoso handi erraldoiak akrobaziak egitekoan. Eta bai, konturatu ginen hasieran jendeari asko gustatzen zaiola, eta gerora berehala konturatu ginen urtebetetze jaiak eta hori ospatzeko guk eskaintzen ditugula, kriston arrakasta zuela. Eta bai, izan du kriston arrakasta denbora honetan. Hainbeste, handitu duzuela. Bai, hainbeste, hori guk genuela hartu, 35, 37 gehienez ere, aldi berean salto egiteko. Ez genuen aforo gehiago. Eta, bueno, hasi ginela, ostiralak, agian 2 hilabeteko aurrerapenarekin. Hainbeste? Bai. Ostiralak zer, azken finean, asteartetik ostiralera, guk badugu tarifa bat eta larunbata eta igandea beste bat. Orduan ostirala oso aproposada ikasleek eskolatik atera eta ara joateko arratsalde pasa. Eta orduan jende gehienak nahi ditu urtebetetzeak ospatu ostiraletan. Orduan ostiraletarako batzutan 2-3 hilabeteko zerrenda genukan, eta jendeak deitzen zuen eta ez da posible ostiral batean. Eta orduan asteazkenak, eta pixka bat horrela, baina beti bili gara oso gaizkitokiz eta jendeak deitzen zuen eta bazegoen beteta. Eta orduan erabaki genuen, ondoko lokala utzik gelditu zen, duela martxoan edo ondoko lokala utzik gelditu zen, beste 1000 karratuko lokal bat, eta esan genuen, ia laburte daramagu, jendea ere, ez aspertu, baina ja ez zaioa hain erakargarria egiten. Eta erabaki genuen pareta bota eta obra bat hastea bai. Eta ze berrikuntza ditu orain? Dena, ez du ezer ikustekorik bai. Ez du ezer ikustekorik bai. Orain dugun partean mantendu dugu eta, joango gara denborarekin ikusten, baina uste dugu oso interesantea dela, direlako elastikoak, piztinak, eta ezer gutxi gehiago, baina saskibaloi kanasta batzuk, eta hori, da nahiko salto librea egiteko aukera bat. Eta orain egin dugu gure saltin zaharretik berrira, 24 metroko tirolina bat, orduan pasatzen azara tirolinarekin, edo pasabide bat dago ere pasatzeko. Eta behin zona berrira zoazenean, dena desberdina, ekintza oso desberdinak dira daude, nola ditzen da, badago hitz bat ingeleraz, baina ez ateratzen, baina teknikoagoa da dena, ez? Badaude elastiko olimpikoak, mariposak direla horrela dauen oeak batetik bestera ibiltzeko, dago parkour zonalde bat. Orduan, beste zati hori iruditzen zaigu izango dela pixka jende gaztetxoagoentzat, da dituzenak 14, 15, 12 urte, eta agian beste partean beti txikiak, beti egin dugu oso beldurtuta jende handiarekin, uste dugu txikiak gehiago gustatuko zaiela lehen dugun zatia, baina ikusiko dugu atzo izan zen lehen eguna, eta oso gustora, zeren azkenean 60 piko igo ziren aldi berean salto egitera, eta hori guretzako
Orain arte 35, 37, eta atzo bat batean 60 piko, bai, 80 arte edo igo daitezke, bai. Eta atzo zerbait berezia egin zenuten? Irekiera zela eta? Ba, ez genuen ezer berezia egin bi arrazoiengatik. Bat, ez genekielako ziur segunetan ireki behar genuen, eta ez genuen data bat konprometitu nahi. Eta orduan, kasi erabaki genuen asteartean atzo irekitzea. Osa, izan da oso, bai, asteartean ja ikusi genuen dena prest zegoela, eta esan genuen, bueno, asteazken goizean ja dena bildu, dena txukundu eta ireki genuen. Bat horregatik. Eta bi, ja bageneukalako hitzordu hartuta urtebetetzeekin, eta ja bazeuden ja urtebetetze dexente, eta, bueno, ez zitzaigun ongi iruditzen, beraiek egun horretan inaugurazio moduko bat partekatzea beste jendearekin. Eta, bueno, oso... Egun normal bat bezala. Egun normal bat bezala. Atzo sartu zirenak, bueno, hau zabalik, ja ikusi zuten bikoitza, ez dakiz gaina beste zonaldean, da ilunagoa, koloretako argiak, eta, bueno, da, desberdina. Eta, bueno, atzo asko disfrutatu zuten, bai. Eta ze jende mota joaten da? Bereziki aurrak eta gazteak esan duzu? Urtebetetzeko historia hauetarako bai, klaro. Bai etortzen direla, gehien bat, 180 dira eskolan dauden aurrak edo gaztetxoak, ez? Bai, hori bere urtebetetzea ospatzeko, edo gelako kurtso amaierako, edo 3 hilabetero egiten duten jaiak, eta hori dena dira eskolan dauden aurrak. Gero, etortzen dira despedidas de soltero, eta hietako historiak ere bai, edo laneko jendea. Gero, badago beste aukera bat dela saltina alokatzea. Guk egiten duguna da saltina alokatu itxita dagoenean. Lokal oso, hori da. Itxita dagoenean. Eta horretarako, bai, etortzen direla asko, kirol taldeak, edo lan taldeak, enpresan adibidez daude enpresa mota batzuk oso jende gazte asko dagoela lanean, eta orduan elkartzen dira, eta egiten dute, hori, 2 orduko alokairuak dira normalen egiten direnak, bai. Eta badago jendea joaten dela adibidez ezakit astero edo... Bai, edo astean, 3 edo... Bai, sumatu duguna da, aparte jendeari asko gustatzen zaiola, sumatu duguna da, joaten dela, adibidez, hiperaktibitatea duten aurrak, gurasoak esaten digute oso gomendagarria dela beraientzat. Eta orduan bai daudela, aparte gustatzen zaiona jendea saltatzea, baina hiperaktibitatearekin dauden jendeak baitzen sumatzen dute, saltinean ordu erdi bat edo ordu bete salto egin ondoren, askoz erlaxatuago daudela aurrak eta lo eta dena egiten dutela hobeto. Eta orduan baditugu bono batzuk, erosten badituzu bono horiek 10 aldiz joan zaitezke saltinera eta erdi prezioan ateratzen da. Eta, horretaz tiratzen dut jende asko, eta orduan dira jaia egunero eta jaten den jendea. Eta astean egunero irekitzen duzue? Astelenetan ez. Astelenetan uzten dugu pixka bat alokairuetarako. Alokatzen da beti egunero arratsaldeko 5 baino lehen. Eta orduan hor joaten dira adibidez asko eskoletatik, ateraldi kulturalak egiten dituztenak, Bizkaiatik edo Arabatik edo Zaragozatik etorri izan dira eskoletako alokairuak deitzen ditugunak. Eta gero astelenetan normalean hori ere bai oso beteta dagoia agenda, astelehen arratsaldean joaten dira taldeak merendolak ospatzera, baina beraientzako bakarrik. Alokatzen digute saltina 5-etatik 7etara edo 5-etatik 7etara, eta etortzen dira 40 nahi duten pertsonak, eta beraiek eramaten duten merendola eta guzti, eta bai ospatzen dugu hori astelenetan. Bai, daukagu taberna ere, bai. Eta hori tabernan orain arte, gu daukagu tabernan edaria eta hori sukalderik ez dago. Baina orain oberrarekin eta hori ere aprobetxatu dugu zonalde bat egiteko eta orain eskaintzen ditugu ere bakarrik urtebetetze jaietarako pizzak eta gero hot dog edo berritok adint edo saltxitxa erraldoi horiek. Eta hori hasi gara duela aste pare bat edo ere eskaintzen. Orduan orain arte egiten genuen sandwich de Nutella, besterik ez. Eta orain bai aukera dagoela sandwich de Nutellarekin edo pizza edo hot dog. Geroz eta gauza gehiago. Bai, pixka bat ohitutzen garenean ja gauza batera, hartzen dugu zerbait berria, eta nahiago dugu gauzak mantxo egin, ez dena bapatean, eta hori, saiatu binipin dena ongi egiten. Eta adibidez, inoiz joan ez den norbaitentzat, badago
ezakit norbait erakusten edo... Ba, begira, izan dugu, uda batetan edo izan dugu pertsona bat horretan trebea zena, eta esan ziguna, joaten manaiz Saltinera eta ezakizer, eta egiten tutor klase batzuk, eta, bueno, horretarako pres gaude. Ez gaudena hain prest da, bueno, aparte orain arte tokirik ez genuelako, guk klaseak ematea, eta hori, batzutan bai eskatzen digutela. Baina, klaro, orain arte tokirik ez genuelako, orduan ez genukan forma fisikorik klaseak emateko. Eta gero, egia da, guk zerbait eskaintzen dugunean ez da inora apuntatzen, eta gero, ja ez denean talde ateratzen, galdetzen digute. Orduan, guk momentuz eskaintzen duguna da salto librea eta urte betetzeko jaiak, eta hori, irekiak gauden noizbait, bai gustatuko litzaigukela, duela gutxi egon ginen Donostiko mutil batekin hizketan, esan zegula onera zetorrela bizitzea, eta gian interesatuko zitzaiola, astean 3 egunetan ara joan, taldetxo bat egin, eta berak erakutsi akrobaziak, eta hori, ez dugu ate hori izten, baina momentuz ez dugu eskaintzen. Baina noizbait hori antolatu duzue? Bai, egin genuen... Esan duzun ez zela inora apuntatu? Bai, hasiera horretan, bai, agian jende gutxiago zegoenean ere, ez genuenean hainbeste lan egiten, bai, esan genuela, monitore bertako langile batekin, pixka bat trebea zena, hori, astelenetan eta astazkenetan, astelenetan justu ez itxita dugulako, baina astarte eta astegunetan, 7-tik 9-tara apuntatu eta egingo dugu, eta justu ireki genuenean, ez du jendeak deitzen, eta gero, ez dakit. Ikusiko dugu. Egin daiteke eta oso doa proposa da, egiteko, baina, ja da beste saltza bat egia esan. Eta ze onurak esango zenuke dituela? Alde batet, saltatzeak, edozein tokitan begiratzen baduzu, da ejerzizio kardiako bat, ariketa kardiokoa da. Orduan, bai, bihotzaren onurarako izaten aldela, klaro. Guk noizbait probatu genuen senarra eta biok pulsometroarekin, eta, oso ariketa exigentea da. Gero, bai egia da, kontu zibili behar zarela, zaren egia ez baduzu dominatzen hori, altzara oso ausarta izan, baina, klaro, dominatu behar duzu egiten duzuna. Orduan, zure gorputzaren kontrola garatzeko, bai fosoetara botatzen zara, badago jendea, guk Saltina ireki genuenean, inoiz foso bat ikustekoa zuena, klaro, eta orain batean egean doble mortal egiten dizu fosora, bai, klaro. Orduan, orain bai dagoela jendea trebeagoa, eta, praktikarekin lortzen dituzu gauza horiek. Fisikokin nik esango nuke, hori, ejerzizio kardiakoa da, azken finean, ariketa kardiako bat da, bai. Eta adibidez, akrobaziak eta egiteko orduan behar dena da praktika, ez? Bai, nik uste dut trebezia pixka bat, eta gero praktika beti egin fosoetara, ez elastikoan bertan. Inoiz mortal bat ez baldin baduzu egin, eta zure gorputzaren kontrola ez baldin badukazu, ezin zara elastikoan bertan mortal bat egiten hasi, zeren, agian erortzen zara edo buruz, edo hankaz, edo hortzez, klaro. Baina bai daukan abantaia Saltinean, dauzkazula foso horiek, eta orduan nik beran saiatu naiz, egiten duzu salto bat, mortal antzeko bat, zeren ez dakizu, eta erortzen zara fosora, agian hortzez erortzen zara, baina gutxien ez duzu minik hartzen. Eta bai dagoela, neska mutil hauek trebezia edo praktikarekin, azkenean lortzen dute, hasieran mortal bat, eta gero 2 mortal, eta denetarik, bai. Eta adibidez, kirolarientzat, zein kirolera egongo litzateke gehiago bideratuta? Gimnasia artistikoa? Bai, gimnasia artistikoa, klaro, beraiek dituztean Saltinean flip-fla deitzen diren noe batzuk, direla luzeak, eta orduan horre egiten aldute beraien teknikak, bai, bere mortalaren asuntoa edo gehiago dituzten teknika horiek. Azkenean forma fisikoa futbol taldeak joan izan dira, fisikoa lantzeko. Egun horretan, bai deitzen digutela batzutan, deitzen dizuztak futbol taldetik, edo saskibaloi taldetik, edo eskubaloi taldetik, eta erabaki dugu entrenamentu fisiko bat egin behar dugula, eta Saltina lokatzen dute. Korrika egitera joan ordez? Hori da, ejerzizio teknika, saskibaloiekoak, badaude kanasta batzuk ere, baina, klaro, ez du zerikusi handirik. Baina bai, azkenean kirol batean, zuk ez duzu bakarrik entrenamentu bat egiten, batzutan da fisikoa, bestatzen da teknikoa, eta hori. Orduan, ariketa fisikoa egiteko, entrenamentu fisiko bat egiteko oso aproposa da, bai. Eta pertsona individual batek horrela joateko, zer egin behar du, deitu behar du lehenagotik? Orain arte esango nizuke baietz.
zeren beti zegoen nahiko beteta. Orain handitu dugunez, nik uste dut ez dela gaur bertan, hori ez, korreo bat bidaltzen zidate, azaroak batean joan nahi dugu, eta ez dakit tokirik izango duzuen, ja jendeak aldez aurretik galdetzen du jaia beti. Eta gusta ematen dit esatea, etorri lasai, ez dut uste, ez duzu arazorik izango. Zeren orain arte beti zen, etorri lehen orduan, zer egin gero betetzen da, gero, aforo bat dugunez, beti badago jendea sartzen zela 5:00 edo 6:00, eta aforoa beteta 8:00 arte, klaro. Hori espero dut arazo hori ja ez izatea. Eta hori nola da, ordaintzen da sarrera, denboragatik? Bai, sarrera da doainik. Sarrera ez da ordaintzen, zer ez du joaten atzaran baduzu tabernara, zerbait hartu, eta kitxo, edo laguntzaile moduan, edo zure lagunekin, edo zu bezala. Eta gero ordaintzen da salto egiten duzun denbora. 15 minutu aldituzu salto egin, eta 15 minutu da saio bat, hori da gutxiengoa dagoena. Aste 3,50 € ordaindu behar dira 15 minutu salto egiteko, eta asteburuan 4 €. Gero, nahi baduzu, 2 saio aldituzu hartu. Ez dira jarraian izan beharrik, da esan dizudan, agian gaztetxoek 2 saio jarraian, ordu bat salto egiten dute, eta kitxo, gure adinekoek edo ja pixka bat helduagoak, agian 2 saio nahi dituzu salto egin, baina atseden batekin tartean, eta hori da 5 € astean. Eta asteburuetan 7. Eta ordu bete izango da 10 astean eta 12 asteburuan. Eta gero urte betetzetarako bai ja 8 pertsona baino gehiago baldin bada, 8 pertsona baino gehiagoko talde bat baldin bada, ja prezio berean sartzen da merendolarena. Ez dugu gehiago kobratzen. Sartzen diegu merendola eta gero motxilita bat oparitzen dugu. Ja, Iruña osoak izango du motxila hori, zeren 2000 askatzen ditugu eta agortzen dira bai. Eta inor egon ez den norbaiti, zergatik esango zenioke adibidez joateko? Saltinera? Bai. Probatzea ez dago gaizki, gaina ez da zerbait onuratsua denean, are gehiago ez. Etortzeko, agian estresa ere kentzeko, pixko bat helduagoa baldin bazara, txikiei ezer gutxi esan bartzaile, zeren horiek, ja, han saltinan zaudenean, atzo bertan entzuten nion bati, zegoen han bertan, eta esaten zidan, esaten zion bere aitari, aita, eta etortzen gara hurrengo astean, baina hemen zaude, ez, txikiak ez dute. Asko gustatzen zaie. Bai, baina gu bezalako edo ni baino gazteagoak den jendeari, probatzeko eta agian parra egingo duzu ziur, zeren batzutan torpea zarenean ere, oso ongi pasatzen duzu, eta nik uste dut estresa pixka bat libratzeko ere ongi dagoela saltinera ordurritxo bat joatea. Mila esker, etortzagatik guzti hau kontatzeko. Bale, zuri. Eta ea jende animatzen den probatzera. Hori espero dut. Mila esker. Zuri. Heldu gara saioaren amaierara, eta orain asteburu luzea izango dugu aurretik. Beraz, oso ongi pasa eta ongi izan.